Berdintasunak lurralde bat konkistatzen dauen bakoitzean, ba kontrako eraso bat jasotzen dauela. Hau ez da berria. Feminismoaren historian ikusi dugu aurrera pausoak eman duten emakumeak nola izan dira erasotuak eta nola beti agertu den kontrako erreakzio bat aurrerapen bakoitzaren aurrean. Foro hauetan islatzen dena erreakzio hori dela esango nuke. Eta honekin batera, nabarmenduko nuke, anonimotasunak ere baduela zerikusirik iruzkin hauetako eduki askotan. Badago, aztertutako iruzkinen artean bat nahiko nabarmena eta kezkagarria. Indarkeriaren biktima diren emakumeen testigantza zalantzan jartzea. Nik uste dut kontuan izan behar dugula zein arriskutsua den hau, bereziki zalantzan jartze honekin, ba ez digula batere mesederik egiten halako egoerak jasatzen ari diren beste emakumei. Iruzkinotan, emakumeen testigantzak askotan agertzen dira susmagarri bezala edo asmatutako zerbait bezala gizonei min egiteko.